egunerokotasuna, segun zelako begirada botatzen diozun, oso polita eta oso alaia bihurtzen alda ez. Eta orduan filosofia bat dago ez, emanaldi horren gibeletik. Azkenean, umei zer esan nahi diren, bizitza ez dela ingrabea eta ongi pasatzeko hemen gaudela. Eta horrek egiten duten moduan, edozein gauza bihurtzen aldela zerbait bikaina ez. Aintzineko emanaldian, lodikroko emanaldian, hiru disiplina, musika, dantza eta antzerkia nahastea, umeei zuzentzeko emanaldiak zen. Eta ohartu nintzen aintzineko programarekin, kadira izeneko programarekin, aur txikiei, ume txikiei, dantza bakarrik ez zitzaiela hitz egiten. Eta orduan dantzaren hurbilketa bat proposatzeko, medio hori aurkitu dut ez, nahastea disiplina ezberdinak. Ni dantzaria naiz, formakuntzaz, Pariseko kontserbatorioan ibilia, nahiko txu denbora, eta baleta ikasia, eta hortik atera dantzagarekiri mundua ezagutu, eta orain dela 10 urte nire konpainia sortu nuen, Elirale konpainia, Donibane Loitzunen lehengo mementuan eta orain azkainen kokatua duguna, eta hor izan dut parada disiplina ezberdinetako jendea ezagutzea, ala nola hemen ikusten alden Joselu Berasategi antzerki egilea. Eta orduan nola aurrengana jo nahi nuen eta beti gustatu izan zait elkarren arteko lan hori disiplinen artekoa. Duzu dirurik, nork ordainduko du? Lapurra zira! Lapurra! Ez! Pozoindua da... Pozoindua? Sagarra? Poet! Otio horren otoa! Lapurra! Ebas, beha! Ohoina! Latzegalo, bai! Mutiko txiki bat izan nuen orain dela 3 urte, Gau izenekoa, eta berarentzako keinu bat da, 8 hau. Zeren eta alaba bat eukita gero, denek esaten ziren, ikusiko duzu, zinez, beste energia bat, eta pentsatzen duen topikoak zirela. Baina urte bat izan duelarik, gure semeak pasa ditut, beraz, orduak eta orduak xantieretan, obrak lana ikusten, pala mekanikoa, eta 8-ren oinarria da bukaeran den pala mekaniko hori. Hortik abiatu naiz, eta pentsatuz jope mutikoak, 3 mutiko ikusiko nituzke elkarrekin, olako energia berezi bat sortzen ahalko luke, eta hortik etorri da. 8 zer da hartza, baina baita ere guretzat iparraldean da osaba, eta baita ere frantsesez da otoa. Beraz, 8, oto horren inguruan ibilgira, 3 gizonen energia sartuta. Pepito, mi corazón. Pepito, Pepito. Pepito, Pepito. Con amor. Pepito, eres mi vida. Pepito, Pepito. Allá. Euskal dantzara berriz itzultzea emozio handia ematen dit.
azkenean hainbeste bihurgunetatik pasata berriz bueltatzea eta gustatzen zait lan hori bai garaikidea, azkenean Euskal Dantza oso garaikidea ikusten dut eta orduan bere tokia dauka noski. Neri biziki gustatzen zait adin hori. Zenta adin horretan justuki daude irudimenean eta dena da eta lehen esperientziak dira eta pentsatzen dut ardura handia badela zinez aktoreen baitan, zenta beraien lehen esperientziak dira. Orduan noski hor egiten dute maite dut edo ez dut maite. Eta orduan etorkizunerako baldintzatzen ditu ere gero urratsak. Ikusi bakusi, Zer ikusi? gauza bat hasten dena horekin. Otoa?